Itzulia Basque Challenge txirrindularitza probaren 6. etapa aurkeztu dute gaur goizean. Gaur hitzordu berezia dugu Eibarren eta Euskadin gure kirol eta txirrindularitza kultura aberatsa nabarmentzen duten ekitaldiaz hitz egiteko. Lehenik eta behin aurkezpena egiteko, bertan izan dira Jon Iraola Eibarko alkatea, Azahara Dominguez mugikortasuneko, turismoko eta lurraldeko antolaketarako diputatua eta Javier Riaño Itzulia Basque Challengeko zuzendaria. Plazer handia da txirrindularitza proba honen aurkezpenean honetan parte hartzea. Urtetik urtera parte hartzaileak irabazten jarraitzen baitu txirrindularitza salentzat erreferente bihurtuz. Eta aldi berean Gipuzkoak kirolarekin, naturarekin, jasangarritasunekin duen pasioaren eta konpromisoaren beste erakusgarri bat bihurtu baita. Eibarren hasi eta amaituko den etapa apirilaren 13an izango da. Eta parte hartu nahi duten txirrindulari zaletuek 2 ibilbide aukeratu ditzakete. Batetik World Tour ibilbidea dago, 153 kilometro eta erdikoa. Eta bestetik iraupen erdiko ibilbidea, 82,2 kilometrokoa. Izen ematea itzuliabasquechallenge.com helbidean egin daiteke.